Badira lau urte dagoeneko ja hasi ginela biltzen Tolosako elkarte batzuk, ba, sortu genuen foro estiloko bat, ba, gure arteko erlazioa gehiago sakontzeko, eta ba, ikuste genulako ba, elkarten arteko babes falta hori falta zela, ez zela ia erlaziorik, eta bueno, sortu genuen foro antzeko bat, bira batzuk egiten hasi ziren, eta guen dala lau urte, erabaki genuen ba, topaketa estilo bat itea. Guen dala lau urte esan bezala izan zen Stop San Filiporen alde, guen dala hiru urte izan zen Afestaren alde, lehen urten Pausukan alde, eta urtengo gure laguntza Festa Solidario honekin izango da Zutani elkartearen alde. Gogoratu, estropada bat izango dela, bertan 8 elkarte biltzen gara, eta izango dira lau txandatan. Txandakoitzak izango dira bikoitzak. Da, nahi dugu eskatu, ba, bolukrazio txiki bat, o, ez dakit da, ezkenen da fin solidario bat, eta denoen parte hartze bat, ez? Bakoitza badakigu, ba, bere elkartetan, bere egunak ospatzen dituela, baina ezkenen ez da ezer kostatzen egun batean elkarte guztiak ere juntatu, festa solidario bat egin, eta ba, honetan, kasu honetan, batzutan iren alde, ba, diru laguntza ba lortzea. Hamaiketan batel estropada izango da hori ibaian, aldi berean pintxo eta edari daztaketa edo pintxo solidarioa deritzoguna izango da zerkausian, eta hamabiterdietan estropada bukatu eta gero, kale jira bat, eta kale jiraren ondoren orduitan bazkari herrikoi bat egingo da zerkausian. Eta esan, arratsaldean ere festak aurrera jarraituko duela, eta bazkal ostean, bostetan, kale jira bat egingo dela txaranga batekin ebai. Badakigu erreka sartzean, ba, kompetizio txikio izartzen dela, baina hemen ez dago ez txapelduni, bakarri txapeldun bakarra Zutani elkartea da. Piskat, ba, ironia puntu bat hartuta, ba, ber, igandionetan, ba, Donostialdean izan den olatu festa horrek, aber, Tolosaino iristen den olatu festa horri, da, ba, ber, guke bai beste bultza demate joan. Tolosan dauen importantzia eta elkarteak dirala, ez da, ba, zenbat gauza antolatzen dira herri honetan, ba, elkartei esker, ez da, eta, bueno, kasu honetan, ba, bueno, ba, zuen artean daukazuen sinergiak sortu ditu zuenak, ba, bueno, abesgarria dira. Eta bestetikan, lehenu aipatu ezun bezala, ja, laugarren urtea dela, ba, bueno, beste urtetan, fin solidario honetan, ba, beste taldei, zera, eman zeien dirua edo laguntza, eta, bueno, ba, fin hori da, ba, bueno, elkartasuna, ez da. Bueno, guk oso pozik hartu dugu erabaki hau, situazio gogor eta zaien dauden pertsonen alde deno batea arraun egingo dugulako. Zutani Tolosa gizarte mugimendua da, Bolondresen osatutako elkartea da. 2013 sortu zen, egoera larrian pobreze eta bazterkeri kondizioan dauden pertsonen alde lan egiteko ba, elkartu ginen zenbait herritar. Gaur egun Tolosako 120 familia atenditzen ditugu, hoien artean 42 aur. Elikagaiak banatzeaz gain, baita ere egiten dugu sensibilizazio, formakuntza eta laguntza programak ere ematen ditugu aurrera. Araba etorbidean 5. zenbakian gaude, Tolosako udalak emandako lokal batean.